ikasi ditzagun ipuinak. Behin batean bazen Marikanela deitzen zioten neska txiki bat. Aitonak jarri zion izen xelebre hori. Eta zergatik? Bada kanela zotza izugarri gustatzen zitzaiolako Marikanelari. Marikanela oso neska bihurria zen eta ohitura itsusi bat zeukan. Barra esaten zuen gezurra. Gezurrak bata bestearen atzetik esanez ibiltzen zen beti. Behin, txokolate almendraduna hartu zuen sukaldeko armairutik eta barra osoa jantzuen berak bakarrik. Ama txokolatea falta zela konturatu zenean, Marikanelari galdetu zion. Aizu Marikanela, txokolate almendraduna falta da armairutik, zuk jan alduzu? Nik ez, ama! Esan zuen Marikanelak. Eta gezur hori esan orduko, sudurra azenario handi bat adina hasi zitzaion. Izan ere gezurra esaten zuen bakoitzean, gorputzeko atal bat hazten zitzaion Marikanelari. Horregatik, oso erraza zen jakitea noiz ari zen gezurretan. Orain ere gezurra esan duzu, Marikanela? Esan zion amak. Begira nolako sudurra hasi zaizun. Azenario handi bat dirudi. Marikanela beldurtu egintzen bere azenario sudurri txusiura ikusi zuenean, eta estu eta larri egia esan zion amari. Neu izan naiz, ama, neu izan naiz. Neu giandu txokolatea. Egia esan zuenean, lehen bezalaxe jarri zitzaion sudurra berriz ere. Hurrengo egunean ikastolara zijoala, txori batzuk ikusi zituen zuhaitz baten adarretan txorrotxioka kantari. Eta haiekin jolasean hasi zen Marikanela. Txoriak harrapatu nahian, salto eta brinkoka hasi zen, eta putzuzulo batzuetan sartu zen konturatu gabe. Mekatxiz, zapatak zikindu zaizkit! Esan zuen. Egun hartan berandu iritsi zen ikastolara Marikanela, eta zapatak lokatze zikinak zituela gainera. Ikastolan zain zeukan andereño Mari Petral. Haserre zegoen beste askotan bezala. Horrexegatik deitzen zioten Mari Petral andereñoari. Beti haserre eta Petral zegoelako. Zergatik etorri zara hain berandu? Galdetu zion kopeta ilunez andereñoak Marikanelari. Amatxorekin sendagilearen gana joan naizelako? Esan zion Marikanelak. Eta gezur hori esatearekin batera, burua kalabaza bat adina hasi zitzaion. Orain kalabaza burua zuen Marikanelak. Andereño Mari Petralek errieta egin zion Marikanelari. Aizu, niri ez esan gezurrik gero? Nik ez dizut gezurrik esan, andereño! Erantzun zion Marikanelak. Eta gezur hori esan zuenean, eskuak ikaragarri hasi zitzaizkion. Eta gezurura esan ahala, gorputz osoa hasi zitzaion. Neska erraldoi gigante bihurtu zen Marikanela. Andereñoa beldurtu egintzen Marikanela hainbeste hasi zela ikusi zuenean. Bera baino handiagoa zen. Baina, ze gertatzen zaizu, Marikanela? Esan zion andereñoak. Zuri beldur handia dizudala, beti herrietaka eta petralduta egoten zarelako, eta gezurrak esan dizkizut. Horregatik hasi zait burua kalabaza bat adina, eta horregatik hasi zaizkit eskuak eta gorputz osoa. Eta Marikanelak egia esan zuen. Eta egiak bere ezpainetatik atera zirenean, txikitu egin zitzaizkion eskuak eta burua eta gorputz osoa ere, bai. Lehen bezalaxe geratu zen, txikia eta polita. Handik aurrera Marikanelak ez zuen gezurrik esan gehiago.
eta andereinoak ere etzion gehiago inori arrazoirik gabe herrietarik egin. Ez Mari Kanelari eta ez beste inori. Hori alabazan, ez bazan, sardadilak alabazan, baina zuk bada ez bada, gezurrik ez esan. Mari Kanelak zer esan du? Gezurra. Azizaio 8 metroko sudurra. Dirudiena txerri muturra. Urra, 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 5 kiloko gezurra. Urra, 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 5 kiloko gezurra. Andereñoa gaur daukagu herrietak egiten ditu itzelak. Korri, korri ikusten zaio lepoko azala. Urra, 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 5 kiloko gezurra. Urra, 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 5 kiloko gezurra. Ume nintzen garaian, aitona beti zurekin. Ume nintzela maian, gure goialak egazin. Ume nintzenean maiz, zurekin